Kostatzen zaio, Olaizola. Kostatzen zaio Mikel Agerreko mezkortari 11ekin bukatzea, beti. Bai. Lehen ez dugu esan baina Mendizorrotzan 2 gutxiagorekin eta bera ere kanporatu egin zuten. Bai. Hor da Etxebarrieta, ordezko atezaina. Jonander kanpora kalera joan da txartel gorria ikusita, Olaizola kendu du, Etxebarrieta ordezko atezaina sartzeko, eta begira, Mikel Agerreko mezkortaren aurpegia, esanez, seguraski orantxe Joseba Orkiolak esan dago ez, noiz bukatuko du partida bat, 11 jokale eta gainera nik nahi ditudanekin, zelaian, beti zerbait. Eta ea zer gertatzen den falta horretan, Ze aukerak nahi duten, Ilarramendi da baloiaren ondoan dagoena, Gaztainaga ere hor dabil, Juanan. Bai, nik usten dut, o batera, o aurrera, o ade batera, o bestera epi... Amuro ez, da, Kastaine da. Bai, indarrez jotzeko. Ilarramendik ikutu motzean Kastainena jaurti, Esira, bigarren jaurtik eta Esira berriro, azte Esia antolatu duten. Baragalokoek ondo mugitu gabe. Lana ondo. Bialdiz. 37. minutua berehala beteko da, Lasesarren zenba gauza gertatu diren. 4 gol, Sanse huts eta 2 aurreratu da, Barakaldok partida berdintzea lortu du. Gero Sansek jaurtiketa bat Langara bidali du, eta orain Barakaldo 10ekin geratu da, minutu askotxo jokatu beharko ditu Agirreko mezkortaren taldeak 10ekin. Eta Juan Antzuk arestian iragarri moduan baloia ere pixkanaka pisu gehiago hartzen hasi da, marroia berdeari gaientzen ari zaio, eta komeriak kostako zaie mendik aurrerakoa. Bai, dena makalago dijoa, ikusi dugu txartel gorri horren jokaldi horretan. Jonan denik usten dut gehiegi konfiatu dela, baloia zelaia ikutu eta beregana askarrago etorriko zelakoan, hain goiti zetorren, aurrera egin beharrean gelditu esela egin da, boten makalagoa, txikiagoa eta makalagoa egin du, eta ez da usartu jotzen, ez dakit zergatik, eskuak ipini dut, nire ustetan, eskuakin gelditu iten du lurrera hartzen da, eta gero marra gainean hartzen du, baina marra gainean hartze bali madu, balioko da, marra barrua da. Aurretik kanpoan ikutu egin du. Damutu egin da, ikutu eta gero... Hori da. Dena den, partidu guztian hor are aurrekalde horretan baloia... Hor berriz, jokaldia. Bai, hor ikutu egiten du. Bai, kanpoan. Eta gero, hor marra gainean, ondo dago, marra barrua da. Aurretik ikutu egiten du. Baina aurretik ikutu egiten du. Ondo hor, uste errepikapena... Epaiak asmatu egin du, ez dakit nola ikusi duen. Baina asmatu egin du, bai. Errepikapena oso ona da, bai. Oso ona da, eta hori eskertzeko da. Bai, gauzak argi geratu dira. Eta marrazainak ez dio banderatxoa jaso. Ez? Banderaz egin duena da, kinu bat eskuarekin, ez dakiz ez zaten nahi zuen kinua. Eskuakin egiten du zerbait, eta epailea da erabaki hartzen duena. Ez dakit behaiek igual... Beraien kodigoak edo... Kodigoak ez dakit. Beraz, agian marrazaina izan dela, esan nahi duzu, ikusi duena edo... Azkenen marrazainaren jokaldia da. Bai. Hori... Epaileak zegoen lekuan ikustea hori oso zaila da. Nacho, ondo aurreratu zaio Kadamuro honek, Toño Ramirez eman dio, presioa Barakaldok, Ramirezek urrundu, bultzaka da zela erdian, jarraitzeko dio epaileak, eta Barakaldo baloiarekin. Baina hemen, espero dezagun etortzea bestaldekoa, ez, erabaki horrek, zer ondorio dauzkan Barakaldon aldetikan, oain, epailearen portarea, ez aldatzea, ez? Eska bat horrekusiko zelai erdian falta argi bat. Bai, bultzaka da nabarmena izan da. Hain gogortu ingo da partida baita ere, eta bizka dator konto hondiakin jokatu gara. Gaztainaga baloiarekin Kadamuro du eskubian. Hala ere baloia zapaldu, azkenean eman dio Kadamurori, honek Alaini Izmendiri, bere aurrean isi. Alaini Izmendi erdiratzea lortu du, bera nahiak eneko errematea. Azkenean Barakaldo kurrundu, Negredo buruz ikutu du, Ilarrak kendu dio, Errasti, Kadamuro, Gaztainaga, Martinez. Aurrera egin du Inigo Martinezek buru altxatu. Azkenean pase atzera, Errastirekin jokatuz, baloia ikutuz, Kolinas, lurrera joan da ez dago faltarik epailaren ustez, Ilarrak moztu. Onder Garridok eskubi aldera, presioa goian egiten ari da Reala. Eneko Koldo Garcesek atera Honda Jabe orain Mejo Kodroren taldea. Oin garrantzitsua da Barakaldoren aldetiken emaitza honekin
lehenengo zatia bukatzea, gero aldaketan konpoketak egiten dira, igual jendeak leku aldatu pixka bat, igual beste gauza batzuek egin, eta oain da momentu garrantzitsu Barakaldorentzako. Hor asmatze bali madio Realak hirugarrengo egiten lehenengo zatia bukatu baino lehenago, ja, gero... Zailagoa. Bai, asko zailagoa. Ez dakit konturatu zareten, baina dibujo apur bat aldatu egin du Mikel Agirreko mezkortak, eta orain Nacho egalez aldatu du. Erdian berriz, Ander Garrido jarri du. Eta Diego Torres, arestian Nacho Zebilen lekutik. Orduan, bakarrik geratuko da orain Negredo aurrean. Egin duena Bil Erroi Pini laukoak, eta Negredo utzi goian. Baloia eskubide aldera ederki, ez da iritsi hori botearekin kontrolatu behartzen. Hori da. Bestela joan egin zaio. Botera Emilia joan behar da. Zen badakigun, hemen goitik ez da. Hemen goitik pila bat. Gaina, arriskatzeko aukera izaten da, goian, Eta ez bustitzeko ere bai. Aukera berriro Kolina Sentzataren sartu da. Falta eskatzen ari da, ez dakit zer egin dio Urangak. Oso berandu juten da lurrera. Baina lurrera joan duzko. Baloia ikutzerakoan hor. Ez lehenago da. Bai, Urangak egin dio. Lehenago. Baloia kontrolatu duenean, Kolinasek ezkerretik zuen atzelariak, erdirik sartu da Urangak hor besoan, eta berriz ere egin dio, bi aldiz egin dio hor, zakit, penaltia dirazteko, baina falta bada, eraz, hor txutziko dugu. Barakaldok orain baloiak gora eramatea lortu du, aukera izan dezak etxeko taldea jaurtik eta gutxi batik kanpora. Ondo egindako jokaldia Barakaldok, erremate eta guzti, gora. Horrek atera du kasta esango genuke, ez? Horrek badakite beraiek oso zaila izango dela, asko sufrituko dutela, baina ez dutela etxiko, Eta Sanseko Realak argi bili beharko duela. Gaztañaga, Iarramendi. Barruti jokatu du Mutrikuarrak. Alain, Kadamuro, Iarra, Berrizara, Alain, bere aurrean Isi, hor da Izmendi, kornerraterako du Sansek, bai, argi eta garbi, eta Guados, Neko Rubio, baloia Sanserentzat. 53 minutu terdi. Lasesarren, gogoratu, Sanseren lehenengo gola, horrelako korner batean iritsi dela, Kastainedak, egalariak, atzelariak. Aldatu egin dute. Atera du, orain ere berak aterako du, hor da baloia, bigarren zutoinera. Etxebarrieta atezaina ondo. Irten da. Entzatiko azken minutuan sartuko gara. Gogoratu bina kagailuan, baina Barakaldo 10ekin dagoela. Dago faltarik epaiaren ustez. Berandu. Zendea. Lasesarrek. Bai, Lasesarrek eta Marrazainak ere bai, berriro ere eskuarekin gesto bat egin dio. Zer dudan sartu da Lasesarre partiduan, Lauraketa? Lauraketa 18 garren minutuan. Iratzar gailua esan du Josebak. Hori da. Eta hor datua, Joanan, 9 falta egin ditu Barakaldok 2 Sansek. Nacho. Atera du falta Nacho, baloiarean sartuz, Toño Ramirez nahiko berandu, joan da baloi horren bila, urruti zegoen, oso urruti. Eta iztu eta larri iritsi da atezaina, Oso erabaki txarra hartu du, zergatik hain urruti, errematerik egiteko aukerarik ez zegoen. Arriskoa berak sortu du bere atea. Bai. Lehenengo kornerra, Barakaldun alde. Nacho katerako du, batere presarik gabe doa Nacho, ezkerrez, azken falta hau berak atera du. 2 minutu luzatuko dituzte. Bigarren gola faltaz ere berak sartu du. Eta berak aterako du, bere talderen aldeko lehenengo kornerra. 2 minutu Josebak esan bezala, beraz, minutu eta 40 segundu geratzen dira lehen zatia bukatzeko. Kaldia adierazi du Natxok, ezkerrez, ez da txarra, Toño Ramirezek urrundu, aldaratzea etxekoentzat, baloia berriro eskubi aldera, Natxo Solarri iritsi da,
Sanse kontrasoa antolatu nahi du, ezker hegalean daramate baloia, atzera esaten du Mikel Agirreko mezkortak, itzuli egin behar dela, eta bigarren zatian kostako zaio horrelako jokalditan itzultzea iristea Barakaldorik, batez ere 10ekin ari delako. Minutu bat geratze zaio lehen zati honi, azken saiakera egingo du Sansek, Ilarra mendik, Kadamurori, honek buru altxatu erdiraketa, Ian Urangak urrundu, buru zerrematea, eta orain Sansekoek berriro penalti eskatzen dute. Uste dut larruzia izan dela, ezker besoa erabili duena gorputzarekin batera edo baloi hori geratzeko. Beste jokaldi eztabaidagarria. Bai, iruditzen nik zuzenean ez nuen pitatuko, gestoa egiten du, baina... Keinu egin du, gorputza eta besoa mugitzen ditu. Hori badauka, baina iruditzen besora. Hortze? Hor bularra, besoa, hor tarte horretan da, ez? Dakit. Hau eta bestea, bien artean bat. Bai, ez bat eta ez bestea. Diego Torres. 10 segundu lehen zatia bukatzeko. Azken jokaldia izan daiteke erdiraketa Natxok. Sansek urrundu. Castañeda. Eta amaitu da lehenengo zatia. 47 minutu izan dituen lehenengo zatia. Jendea txaloka. Bere taldea berdintzen ari da etxea, baina utxe eta 2 hasi da galtzen Barakaldo Sanseren aurka. 7 minututan sartu ditu Sansek 2 golak, Martinezek lehenengoa, Eneko Izmendik bigarrena 7. minutuan, gero Natxok eta Negredok partida berdintza lortu dute, eta esan behar gero Jonanderrek txartel gorria ikusi duela, etxeko atezainak beraz 10ekin geratu da Barakaldo. Lehenengo zatiko zenbakiak, 3 jaurtiketa egin ditu Barakaldok, 2 atera joan dira, 2 gol gainera, Sansek gehiago ikusi dugu erasoan, 7 jaurtiketa, 2 joan dira atera, 9 falta egin ditu Barakaldok, 2 bakarrik Kodororen Sansek, txartel hori bat etxeko taldeak ikusi duena, gorria ere ikusi dute esan bezala atezainak Jonanderrek ikusi duelako, 3 korner realak, 1 Barakaldok, eta baloiaren jabetza gehiago Donostiarrek izan dute noski, 18. Joanan, datu normalak ikusita? Bai, egia da, Barakaldori asko kostatu zaiola partidan sartzea, asko. Horre Reala aurreratu dela dena lehenengo gola. Eta pixka bat sartu denean, orduan berdintza lortu du, esfortza handi bat egin da gero, baina jokoan ez da nagusi izan, ez? Nik uste Realak kontrolatu duela momentu guztietan partidu, ez? Gol zoragarri egin dute lehenengo gola Barakaldoke, gero falta batetik etorri da bigarrena. Baina alata guztiz ere Sansek jarraitu egin du. Berean, Langare jodu, hau bigarrengoa, Langa bat izan du, gero izan dior pare bat jokaldi eztabaidagarriak, txartel gorrikoa, Sansek berean jarraitu du, ez? Eta iruditzen zaite partido lehenengo zati polita ikusi dugun. Horixe eskatzen dugu, bigarren zatia horrelakoa izatea beste 4 gol ikusten ditugun. Bigarren zatiaren hasierarekin batera itzuliko gara.